Iaz Lekitoko 19 emakumek jasan zuten indarkeria matxista. Aurre errefuxiatu sahararrentzako euskal familiak behar dira. 35.000 euro gastatu ziren iaz, herrian agertutako pintadak ezabatzeko. Aratusteak 2020. Astebururako giro aldakorra izango dugu. Indarkeria matxista, fisikoa, psikologikoa, zein sexuala, egungo gizarteak bizi duen gaitz larria da, emakumea izateagatik gertatzen dena. Urrunekoa dela uste dugu askotan, baina gure senide, lagun, ezagun edo hurbilekoek ere jasaten dute. Lekeitiok ere egoera hori bizi du, iaz emakumeen aurkako indarkeriaren 19 kasuren berri eman zuten Osakidetzak, ertzainak, arreta psikologikoak eta arreta juridikoak. Horien artean gainera adin txikiko 3 neska izan ditugu. Arazoaren larritasuna agerian geratzen da, kontuan hartzen baldin badugu salatzen ez diren hainbat kasu daudela. Indarkeria matxista ez da soilik indarkeria pairatzen duten emakume eta neskeen arazo pribatua. Guztion ardura da horren aurrean jarrera aktiboa izatea eta onartezinak diren jarrerak salatzea. Iaz ere herrian pintada ugari agertu ziren hainbat egunetan, eta hauek garbitzeko lan bereziak egin behar izan ziren. Pintada hauek udal langileek eta garbitasun enpresa batek ezabatu zituzten. Kontuan izan behar da garbiketa lanen kostua herritarren diruarekin ordaintzen dela. Guztira, udal langileen lanordua kontuan izan gabe, 35.988,986 euroko kostua izan zuten garbiketa lanek. Gaur otsailak 27, Saharar Errepublika Arabiar Demokratikoa aldarrikatu zuteneko 54. urteurrena betetzen da. Horren adierazgarri udaletxean ere bandera ikusi dezakegu. Herri sahararrak urteak daramatza errefuxiatu kanpamenduetan bizirauten, munduko basamorturik idorrenetako batean eta baldintza desegokietan. Que yo nací ahí, vive ahí, pero cuando vine aquí y de vez en cuando voy de vacaciones, veo que es muy difícil. Urte guzti hauetan ere, Sahararen egoera ez da asko aldatu, eta oraindik ere oso zaila da bertan bizitzea. Pues veo, cuando voy allí, veo que la gente sigue igual, sigue con esta fuerza, este coraje, pero yo no puedo, no sé, la verdad que no sé, no veo ninguna mejoría. Juro que cuando estuve allí y le toca a un niño que le avisan, oye, que te vas en vacaciones de paz, como tocar a una persona que la lotería. Kanpamendu horietan 14 urtetik berako 56.000 ume bizi dira klima gogorra eta elikadura gabezia handiekin. Hori dela eta oporrak bakean programa sortu da. Honen helburua udan aurre errefuxiatu sahararrak harreran hartzeko euskal familiak lortzea da. Argizak, urak, itxurria zabaldu, kalia, itxasua. Dana da barrija eurentzako. Lehengotan egiten da bezen 3-4 egunak, gura zuen falti egiten da belako. Baina bestelan beste guzti egiz esan behar bada, umiak oso ondo adataten diraz, oso ondo. Beitu, esperientzi jani beti esango dut. Gitxitan, kuadrajat esperientzi politia horik, ume Saharaui jetxein eukiki baino. Politia da. Duela 2 hamarkada baino gehiago hasi zen Sahela Lekitoko familietara ume sahararrak ekartzeko lanean. Baina azken urteetan gero eta gutxiago dira parte hartzera animatzen direnak. Eta penia da, hasi ginean proiektu honetan 20-21 umea hasi ginean, eta gero geldika izbizun gara galtzen, eta gaur egunean esango neuke, inorrez dela animaten. Gero eta zailagoa da familiek ume sahararrak hartzea, eta ondorioz beste bide batzuk bilatu behar izan dira haiei laguntzeko.
Formula berri horien artean, Lekitoko udalak diruz laguntzen du Ondarroan kokatuta dagoen aterpetxe batera umeak etortzeko. Oporrak bakean programaren bitartez, 10 eta 12 urte bitarteko haur saharar errefuxiatuak udan zehar euskal familiekin bizi daitezen, sustatu nahi da. Informazio guztia oporrakbakean.eus web orrialdean izango duzue. Programan parte hartu nahi baduzue, deitu 658-751-359 zenbakira. Animatu! Mozorro eta musikaz betetako egunak ospatu ditugu egunotan. Gainera, eskola eta ikastolako ikasleek Lekitoko kaleak zeharkatu zituzten haien mozorroak erakusteko. Denetarik ikusteko aukera izan genuen. Lekitoko kultur elkarteen kontzertuak eta kalejirak, disko festa, txokolatada eta disfraz lehiaketa. Zinemazaleen elkarteak aurkezten du Sonic, la película. Sonicek Sega bideojoko sail ospetsuan oinarritutako triku urdinak, abenturak eta zoritxarrak biziko ditu Tom Wachowski, James Marsden bere gizalagun eta polizia ezagutzen duenean. Sonicek eta Tomek indarrak batuko dituzte Robotnik doktore gaiztoaren, Jim Carrey, planak geldiarazteko. Zeina Sonic harrapatzen saiatuko baita mundua menderatzeko bere botere neurrigabeak erabili ahal izateko. Mira, es organizadora de bodas. ¿Ahora qué pasa? ¿Que nos vamos a casar? Sí. Hasta que la boda no se pare. Marinaren lanbidea ezkontzak antolatzea da. Bere bezeroak ez bezala, berak konpromisurik gabeko bizitza darama. Baina gau batean Carlos ezagutuko du. Izan ere Carlosek andragaia dauka, Alexia. Emakume bikaina eta Marinaren txikitako laguna. Alexiak Marinaren txartela topatuko du Carlosen gauzen artean eta ezkontza proposamentzat hartuko du. Berehala esango dio baietz. Eguraldia Kitxo elkarteak babestuta. Gaur, eguerditik aurrera, haizea ipar mendebaldera aldatuz joan da eta tarteka zaparradak bota ditu. Egunaren amaieran, haizea berriro ere egotik finkatuko da. Bihar barikua hego haize leuna mugituko da eta temperatura 17 eta 20 gradu artera igoko da. Lehen orduan, oraindik zaparradaren bat bota dezake, baina orduak aurrera eginala, giro eguzkitsua nagusituko da. Gauean hego mendebaldeko haizea zakartuz joango da. Zapatu goizean hego mendebaldeko haizeak gogor joko du, eta temperatura suabeekin esnatuko da eguna. Alabaina goizean fronte bat iritsiko da eta haizea mendebal ipar mendebaldera aldatuko da, eta euri pixka bat egingo du. Igandean zapatuko antzeko egoera mantenduko da. Goizean hegoaldeko haizea eta giro lehorra eta eguerdi partean euri txikia egingo du. Halere, hegoaldeko haizeak temperatura maksimoak igoarazi egingo ditu. Ari itsasoan, igandean olatuen altuera 4 metro ingurukoa izango data. Astelenetik aurrera fronte hotz batek euri zaparradak eta temperaturen berakadan nabarmena eragingo du. Itsasoan oraindik adi 4 metro inguruko olatuekin jarraituko duguta. Beste barik, asteburuaz gozatu eta hurrengo asterarte.